Haupa, egunon, Lander naz, eta komentatu duten moduan, kasetaria naiz. Baina nire kasu honetan, berezitasun batekin. Ez naiz kultura, edo politika, edo ekonomia arloei buruz mintzatzen. Nire kasuan, bideokoa dira nire ardatza, mundu honetan txikitatik sartu nintzen, NES kontsolarekin, Nintendoren lehen maigaineko kontsolarekin, Super Mario Bros. Mega Man 2, halako bideoekin hasi nintzen, agian zuok ez dituzu ezagutuko, zuok ja Fortnite edo Rocket League, FIFA, FC, halakoetan ibiliko zarete ziurrenik. Baina nire kasuan horrela hasi nintzen, pizkanaka mundu honetan sartzen, eta, zaletasun honekin batera beste bat ere sortu zitzaidan, irakurtzea eta idaztea. Garai hartako aldizkarietan buru belarri biltzen nintzen, gaur egun asko ez dira existitzen, Nintendo Akzion, Mikromania, halako aldizkariak, erdaraz gehienak, hobby konsolaz gaur existitzen da. Halakoetan irakurri eta irakurri bideoikoi buruz informatzen ibiltzen nintzen, eta pizkanaka, zaletasun hori hasten joan zen, eta apur bat nire ogibidean ere bilakatu nuen, hasik ez profesionalki, hau Pixel Berri da, nire lehenengo bloga izan zen, bideoikoi buruzkoa, unibertsitatean hasi nuen, eta hor, albisteak, analiziak, erreportajeak, elkarrizketak, beti bideoikoi lotutako gauzak lantzen nituen. Berezitasun txiki batekin, dena euskara zen, aipatu ditudan honek Mikromania, hobby konsolaz dalako guztiak beti gaztelaniaz edo erdaraz dira. Eta nire kasuan, mundu hau euskaraz lantzen hasi nintzen, ziurrenik ez nintzen lehenengoa izango, baina pizkanaka, hasten joan nintzen, eta denetariko gaiak jorratzen, hau 2014an hasi nuen, eta urte horretan hasi zen baita gero aurkeztuko dizuedan beste elkartetxo bat, Gameraontzia, Euskal Bideoiko Zalen elkartea, gero horre hainbat gauza berezi egin ditugu elkarrekin. Baina, ni bideoiko zara naiz, gamerra naiz, biziatua nahi duzuen moduan, baina ez naiz bakarra ez, UEMak, Udalerri Euskaldunen komunitateak, orain urte pare bat, bertoko Euskal Herriko gazteei egindako galdetegi batean, datu hauek argitaratu zituen, 3 gaztetik 2 bideojokoetan aritzeko ohitura daukazue, egunerokotasunean, zifra potenteak dira, mundu industria oso handia bilakatu da bideojokoena, ni umean nintzenean, frikada bat zen, ezen halako mundu indartsua, eta horretuzu datuak, ez? Egunero jokatzen dutenen artean, LH-koak nagusi dira, 78%ik egunero jokatzen dute, gero pizkanaka berantza doa. Eta generaldetik ere oso interesgarria da, ze gizonezkoek gehienok jokatzen duzue, eta gero emakumezkoek eta ikasleiz binarioek, ez dira gehian horren beste, baina nabarmen hasi den kopurua da, gero eta jende gehiago dago jokatzen, eta esan postekoa da, ze ikaragarrizko indar hartu duen mundua da. Eta gero, zoritxarrez, euskaraz, 3,5%ek baino ez duela jokatzen aitortzen du. Ez dute zehazten ze jokotan, nola ibiltzen diren, apur bat hor galduta gabiltza, baina horretarako sortu zen Gameraontzia Euskal Bideoiko Zaren elkartea. Orain 10 urte, Zarauzko lagun talde bat batu zen, bideoiko munduan euskarak utxune bat zeukala ikusita. Ez egon euskararentzako lekurik, ez jokatzerakoan, ez albistea partekatzerakoan edo hitz egiterakoan. Eta orduan helburu hauekin sortu zen Gameraontzia, bideokoak eta euskara uztartzeko helburuarekin, komunitatea sortzekoarekin, bertan Telegramen, Discorden, ibiltzen gara, webgunea daukagu, gameraontzia.eus, denetariko ekintzak egiteko, hori dela azkenengo helburua, jarduerak burutzearena. Eta hauek izango lirateke gure jarduera nagusiak. Hainbat tailer egiten ditugu, gamergelak, euskarazko bideokoak erakusteko probatxo bat, gero sakon dugu horretan. Txapelketak antolatzen ditugu, FIFA, Rocket League, Fortnite, halakoetan ibiltzen gara partidatxoa botatzen, hitzaldiak, halako mahai inguruak antolatzen ditugu, horrein artean jokoteknia izango zen nagusiena, euskarazko bideoko sortzaileen topaketa izango zena, bertan hitzaldiak eta halakoak ematen dira. Eta horretaz gain, aholkularitza eskaintzen dugu, ez? Pizkat bideoikoen munduaren inguruko aholkularitza, eta testu espezializatuak ere argitaratzen ditugu gure blogean, gameraontzia.eusen, hori da nik nagusik egiten dudan lana, baina gero edabidentzateko ere albisteak eta bestelakoak prestatzen ditugu, ez?
Bukatzeko gero, ikus-entzunezkoetan buru belarre gabiltza, zuzenekoak egiten ditugu Twitchen, naiz irratian irratsaioa daukagu, eta horri biltzen gara mundu honi buruz hitz egiten da komentatzen, bideo analiza ditugu gure webgunean, gameplayak edo jokaldiak, podcastak antolatzen ditugu, pizkat denetarik, itzulpengintzaren munduan ere pizkat sartzen gara hor, jokoak euskaratzen, hori da gian game erauntzearen barlori garrantzitsuena, gaur egun 167 bideoko daude euskaraz, ez dira agian horren beste, hilabetero bideoko gehiago kaleratzen dira normalean, mundu osoan, baina, pizkanaka azten goaz, eta geroz eta eskaintza zabalagoa dago, ez? Lehen aipatu ditugu hor, Super Mario 64, Hollow Knight, Mario Kart 8 alako bideoko ezagun batzuk badaude, beste batzuk ez horren beste, ez dira horren ezagunak, baina horri buelta bat ematen saiatzen gara. Zergatik, ze bideokoen mundua azten doa, nik kazetaritzaren arlotik sartu naiz, baina gaur egun zuok eskaintza oso zabala daukazue, erraztasun asko dituzue mundu honetan profesionalki sartu ahal izateko, geroz eta zentro gehiago daude Euskal Herrian bideoko gintzari dututakoak, askon son nabarmena dira, Digipen, Tartanga, ditugu Bilbon, Donostien ez dago alako ikastetxe handirik, baina badaude ikastaro desberdinak eta bar, Gasteizen Euneiz ireki dute aurten, Nafarroan Krea Navarra dago, hauek guztiak gaztelaniaz edo erderaz ibiltzen dira, baina zorionez badaukagu euskarazko eskaintza txiki bat ere, Eibarren aurten uni.eus ikastetxean zentroan, urtebeteko bideokoen espezializazioa hasi dira eskaintzen, Unity garapen motorea erabiltzen ikasteko, orduan hor programazio aldetik edo bideoko gintza aldetik basartu nahi baduzu aukera polita daukazue, Bilbon ere Arrobia ikastolan Unity eta alako errealitate virtualeko ikastaroak ikas daitezke, eta pizkanaka azten doan mundua da. Ez bakarrik programazio edo informatika aldetik, artistek ere sekulako pisua daukate bideokoetan, irudiek egitea, irude animazioak prestatzea eta alakoak ezinbestekoa dira bideoko bat egiterakoan, baina pizkat aratago doa, ez? Atzo egin genuen Euskal Game Jam deitzen topaketa bat, bideokoak 48 orduz sortzeko topaketa bat, eta bertan programatzaileak eta artistak egon ziren, baina baita musikagileak, gidoilariak eta bestelakoak ere. Bideokoen arloak denetariko esparruak eta arloak ukitzen ditu. Orduan, oso interesgarria da esparru zabal bat entzat edo nerrentzat egia esan, eta nahi baduzue, gero hitz egingo dugu, ia ze aukera dauden mundu honetan, zer ikas dezakegun, eta nola sar gaitezkeen mundu nabarmen eta interesgarri honetan. Eskerrik asko.